Etxebarria, beste urte batea zeulen nuk gidatzen, eta talde honi beste sarma bat, eta beste ukitu bat eman nahian, taldea nahiko berritu dezue aurten, txerrinduari berrikin, urtero bilatzen dezuen belaunaldi aldaketa horiekin, txerrinduari gazteak gehitzea, aurten talde berritua duzue, esan bezala, eta zer nolako taldea topatuko dugu aurten Eulenen? Bueno, betiko taldi, ez da, gaztie, eta behintzat bierra itzen da benien karreretan berdin izango da, ez da, pasan urteko bertasuna ero egoitza behintzat antzeraku, ez da. Nahiko gaztie diez, frantziasko 3 korredore dekoegu eta gero lehenengo urteko eta bigarren urteko 7 korredore, taldeko erdixe. Eta, ohiturak behintzat, pasan urteko ohiturak izango diez. Pizkanaka, Eulen taldeak sona hartzen ari da, geroz eta talde ezagunagoa da, eta geroz eta lasterketa sonatuetan ibiltzen zarete. Euskal Herriko egutegi osoa bermatuta izan da ere, atzerrirare, batez ere estatura behiratzen zaudete, karrera onak egiteko Euskal Herritik kanpora. Bai, Kopa Espainiako Euskal Herriko karrerak egiten duguz, Euskadiko guztisek, eta gero itzuliek kanpoko itzuliek begiratzen dugu, ezta? Bai Kantabria, bai Zamora, bai Hispaniako itzulia, Frantzian beste pare bat, ni uste dut kalendarixue ona dela, korredorentzat, eta politi ez da, zehoz ere itxeko, eta Euskaditik urten inbidaz, azkenien beti Euskadi zen oten baza, ohiturak berti berdinek izatie ona ez da izeten, ez da. Unai Esparza, Eulen nuk taldeko txerrinduaria, beste urte bat ez talde honetan, bigarren urtea izango duzu, iaz itxura ona hartu zenion taldeari, eta horten behemen jarraitzeko postu egin duzu, elita izan da ere, helburu politak eta handiak bete ditzazkezulako talde honetan, ez? Bai, hori da, ekainean Davidek esan zidan jarraitzeko aukera nuela eta ez nuen zalantzarik izan. Oso gustora nago talde honetan, egutegi aldetik ere oso egutegi polita dauka, orduan ez nuen pentsatu eta jarraitzeko erabaki nuen. Iaz postu onak lortu zenituen, tartean bi azoitzulean hemen Euskalduna izatea, Euskal Herri txapelketa oso ondo inzenun, aurten bide berdinetik, baina beti ere helburua izan da lasterketa batean besoak altzatzea. Bai, hori da. Azkenean iaz ere oso ondo hasi nintzen denboraldia, baina gero erorketak izan genituen, COVID-a, orduan zorte txarra ere izan genuen, eta gero buelta eman genion egoerari eta emaitza onak lortu, eta aurten bide berdinetik jarraitzea eta ea lortzen dugun irabaztea. Unaikoa Eulen nuk taldeko txerrinduaria, urtez urte talde hau berritzen saiatzen da, txerrinduari berriak sartzen, hemen urtekoei aukera ematen, eta zuk dagoeneko 3 urte egin da azkazula, laugarren mailakoak ere joan direnez, zuk ere aukera hartu behar izan duzu, eta pixkat dagoeneko taldearen erreferentietako bat izango zea, eta taldea gidatzen eta irakasten ibili beharko zea, ez da baita ere, zure helburu pertsonalak bilatuko dituzun aurtengo denboraldian, erronka polita aurtengoa Eulenen, ez? Bai, oin dela 2 urte ikastia tokain izan moan, oin ja 3. urtea izan da, apur bat barrixeri erakusten nik ikasiotena erakustia izango zen helburua, eta gero nire helburu pertsonalak izango zian aurreko urtearekiko aurrera pauso bat emutia, eta ja 3. urtekoa izan da, nahiko ikasi dut, eta ondio ikasteko batuko txako, ja demostraikia, bakigula pelotian da mogiten, eta fizikamente alik eta onduen egon, karreretan da alik eta resulta honenak eukileko. Ropelean beti aurrean egoezu zaitu, iazaldingatik burrukatzen, horri egiteko jakin behar da, irakatsi behar zaie besteie bai, baina horrek beti emategu aukera, lehian beti aurreago ibiltzeko. Pizkanak lehian ere sartu bakutara. Nahi gaztetatik erakutzi beti pelotoian aurrian fatia honena izan dela, askotik kaidak eta baldin badauz samurra libra egin dozulako eta faten gutxu gazta egin dozulako, atzenian atzian latiguak inda askoz gixo gazta egin da. Eta niri hori erakutzi hori eroan dut praktikara, eta oin beti saiaketa naiz alik eta aurrian faten kolokota pelotean, da oin lehen esaten moan ez, gaztieri barrixeri erakutzi apurra nun familian, zela mobio gola, eta hoxe esango helburua. Helburu pertsonalei buruz, zein lasterketa dakazu jota aurtengo moraldiako? Gustavo etxaten bueltaren bat
ondo ibiltia eta gero betiko moan etxe inguruak eta zela ez oinatiko karreria polita egia. Sortean. Eskerrik asko. Xo.